txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Guazen hastera! Kaixo ekipo, entzun dute oporretan egon zaretela Estokolmon? Bai, entzun duzu ondo. Sueziara joango gara. Eta oso ondo pasatu dugu. Bai, berriro joan nahi dut. Lehenengoz alokatu genuen hegazkin bat, eta egon ziren turbulentzia asko. Tormenta bat zegoelako. Iristean jan genuen restaurante batean. Eta hor jan genuen albondiga oso gozoak eta nik nahi gabe hartu nuen pikantearekin, baina gustatu zitzaidan. Jan eta gero hotel bat bilatu genuen. Hotela oso polita zen, eta piztina bat zegoen. Txarra zen ez zegoela irekita. Sartu nahi neuen. Eta gero, itsasotik eta lurretik tur gidatu bat egin genuen, autobusez. Nik aspertu egon nintzen. Ez zitzaidan gustatu ezer. Bakarrik ikusi genuenean izurdeak. Eta nire gustokoa afal ordua. Afaldu genuen oilaskoa, oso gozoa. Bigarren egunean altxatu genuen 9:00. Eta gozaldu genuen hotelean. Izotz naturalean joan gara patinatzera. Eta Adri jauzi zen patinatzen. Ja. Ez da barregarria, Eta gero paseo bat ematera joan ginen. Eta ja nekatuta afaldu genuen hotelean. Hirugarren egunean tur gidatu bat patinete elektrikoarekin egin genuen. Tur eta gero gozaldu genuen hotelean. Eta museo bat ikustera joan ginen. Museo eta gero ibai bat ikusi genuen. Laugarren egunean hondartzara joan ginen. Afaltzeko restaurante batera joan ginen. Eta ja energia barik ohera eta hori izan ziren gure oporrak. Bale, nik aprobetxatuko dut galdera bat egiteko, asko gustatzen zaizkidalako. Ni naiz banderen salea amorratua. Eta gustatuko litzaidake jakitea, ea zuek supongo Suedian egon zaretela, ikusi zenutela zeintzu ziren Suediako banderaren koloreak, ezta? Urdina eta horia. Eta gero, ez dakit, esan aldidazu gutxi gora bera mapa altueran zein zonaldeetan geratzen den Suedia? Iparraldean, hegoaldean, ekialdean edo mendebaldean? Iparraldean. Vale, eta zein herrialde ditu ondoan edo inguruan, badakizu zerbait? Uste dut Noruega Bai? eta Lehenengoarekin nahiko ondo apuntatu duzu. 15. Agian ez da beharrezkoa beste bat esatea. Noruega... dago bat zuria eta urdina, baina ez dakit nola deitzen da. Finlandia. Bale, agian horiek biak dira, bai, hurbil daudenak. Bale, eskerrik asko eta eskerrik asko zuen bidaiaren esperientzia kontatzeagatik, bale? Agur! Agur! Eskerrik asko gaur parte hartu dutenen lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.